gol batek seguramente serán. Legitxo asko montatua. Anarkieko zagoteis? Erreformarik ez! Ez!
Llevarle a casa. Reformar y qué es. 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 Bai, ene, parkatu. Gure eskubidea ez da urre salgai. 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 Ez da urre salgai. Ez da urre salgai. Ez da urre salgai.
Erreformarik ez! Ez, ez, ez! Erreformarik ez! Ez, ez, ez! Erreformarik ez! Beste gauza bat dala. Bueno, te hago pedir a Riquelme. También. Sí, se la ven que... Pentsio duinak guztiontzat! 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 Guztiontzat! Hemen lan eta bizi! Hemen erabaki! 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 Eskubidea! Defenda dezagun! Defenda dezagun! Pentsio duinak guztiontzat! Pentsio duinak guztiontzat! Pentsio duinak guztiontzat!
Arratsaldeon eta eskerrik asko hurbildu sarien dan hori. Espainiar gobernuk temati esaten dau behinta barriz urtarrilen 28 pentsinoien murrizketa latz bat onartuko dabela. Punturik ezagunena, erretiru hartzeko adine, 65 urtetik 67 atzeratzeko asmo da, baina ez da bakarra. Murrizteko beste modu batzuk be, esarri nahi dabez. Urte gehiago exigidutik kotizazinopeko pentsinoi jaso alixeteko, edota pentsino barrizen zenbateku bajatzi. Adibidez, zenbateku kalkulatzeko 15 urte barik, 20 urte aintzat hartute, edota oinarri araultzain 100% jaso alixeteko, 35 urte barik, 37 exigidute. Aldaketa guztionek helburu bera dauke. Pentsio sistema publiko baten bermiek kendu eta prestazioi jaso leikien guztien eskubidik mugatzien. Erreforma laboralagaz kaleratzie errestu eta merketu inzan. Baitxe enplegun malgutasune handitxu be. Erreformin alde boskatu ebenek eta astentzinoiaz bide emon eutzenek, esan eben aldi baterako enplegutasi gitxitxu ingo zala. Baina datuek nabarmen izten dabe argudio horrek faltzuk dizala. 2010 erregistratuniko kontratuen 183, hau da, aurreko urtin baino geia, aldi baterakuk izen zin. Baina hau ez da harritzeku. Iez, ekainen 29ko grebi deitxu gendunin be, arrazoi geunkon, ontxelez. Pentsinietan egin nahi daben lapurreta, guzurrekin zuritxu nahi dabelako. Aurreko pentsioien erreformak zuritzeko erabilida bezen gezur berak dire ongupe. Onartu nahi dabezan erabakitzekin, are gehia okertuko dabe emakumien, gaztien eta imigrantien egoerie. Pentsioi izeteko aukerak eragotzitxe, milaka eta milaka pertsona erretiro saririk barik geratuko dire. Batipat emakume eta etorkinek. Izen be, neurri jokin kalterik handizena, kolektiborik prekarizatuenek pairatuko dabe. Herritxarren pobretze orokorra zabaltzen ari da. Dagoneko keskatzeko izenik geure herriko pobrezizen presentzize gerota handi jauen. Horregaitxik, gaur, greba eta manifestazionetara atxikitu garen guztizok, Espainiako gobernuari eta alderdi politiko guztizari exigitzen dotzegu, uko itxeko pentsinoiek murrizteko neurrizeri. Beste zeo zerbi dugu. Aberastasunen banaketa bardin haue, zerga sistema justu haue, kalitatezko enplegu gehia eta eskubide sozialak hobetzie. Pentsinoien erreformarik ez. Gora Euskal Langileria! Gora! Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora Euskal Herria sozialista! Gora! Zutik lurrean kondena. Eusko gudariak gara, Euskal Eskatzeko, gertu iraukago lapeak ezemateko. Eusko gudariak gara, Euskal Eskatzeko, gertu iraukago lapeak ezemateko. Irrintzi bat entzuna, inditokorea, ikurrinen atzea. Irrintzi bat entzunda, enditon torrea, oazen gudari danok ikurri
Gora Euskal Langileria! Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista!